Jon umezurtz batean zegoen, eta horko mutilak gaizki pasatzea egiten zioten. Bat batean andereñoa zigortu zion kalean. Eta kalera joatean estradurtar batekin eta robot batekin aurkitu zen. Lagunak egin ziren. Eta beraiekin joan zen abentura pila pasatzera. Robota Zopix deitzen zen. Eta extralurtarra Mirka. Abentura batean nahaspilan sartu ziren. Baina nahaspil horretan trampa batzuk zeuden. Eta Jon batean erori zen. Beste batean indio batzuekin topatzen ziren. Joni iaia mina egiten zioten, baina Mirka agertzerakoan indiarrak eta Mirka hitz egiterakoan beste abentura batera joan ziren. Eta seinal estralurtar batekin topatu ziren. Joni estralurtar maltzurrak mina egiten zioten burmuinean, eta Mirkari mina egin zion, baina Zopik zagertu zen, eta zer gertatuko da?